Data zentroak enpresetan edo erakundeetan dauden konputazio sistemak dira, non biltegiratze handia duten eta potentzia handikoak diren. Gehien bat, enpresa bakoitzaren datu guztiak gordetzeko eta prozesatzeko erabiltzen dira. Nahiz eta data zentroak egitura nahiko berriak izan, 2015etik hauen datu ugari aurki ditzakegu. Prozesatu beharreko datuak gero eta handiagoak izan arren, Estatista web orriaren arabera energia kontsumoak nahiko egonkorrak izan dira denboran zehar, pantailako grafikoan ikusten den moduan. Hala ere, MC Pro aldizkariaren arabera, data zentroen kostuaren 30% elektrizitatean datza. Eta gogoratu dezagun data zentro hauetako prozesatzeko unitate zentral batek 30.000 euro inguruko balioa izan dezakela. Beraz, kontuan izanik data zentral batek izan ditzakeen prozesatzeko unitate zentral guztiak, jakin dezakegu elektrizitate gastua ez dela makala izango. Energia hau, gainera, ez da guztiz aprobetxatzen. Energy Innovationen arabera, bakarrik 43% doa prozesatzeko. Gainerakoa, hozte sistema eta unitate biltegiratzetara doa. Zentral hauek kontsumitzen duten energia zenbatekoa izan daitekeen ulertzeko, mundu mailako energiaren 1%eko kontsumoa suposatzen dute jada, eta Energy Posten arabera etorkizunera begira gehiago handituko da. Azkenean, data zentroek energia kontsumo izugarria suposatzen dute, eta etorkizunera begira gero eta energia kopuru handiagoak beharko dira zentro hauen funtzionamendua mantendu ahal izateko. Horrek naturarentzat arrisku handia suposatu dezake, eta horregatik oso garrantzitsua izango da gizakiak energia berriztagarriak kopuru handiagoan lortzeko metodoak garatzea.